Eguneroko kontua da euskaraz eta horrelako konpromisoak martxan jartzea eta hori da, gure konpromisoa egunerokoa da, klubaren barruan, gure inguruko gehienerekin euskara bultzatzen, euskara erabiltzen eta egiten diren ekimen guztia bultzatzen. Athletic Club kide izatea, kamiseta bat jantzea askoz baino gehiago da, historia bat, herri bat, kultura bat, aberri bat, eta noski baietz hizkuntza bat, eta hor sartzen da gero euskara. Euskaraldia parte hartzea pribilegio bat da. Athletic Clubentzat euskara bultzatzea gure helburuetako bat da. Eta nola ez, pertsonalki, ohore handia bat da, Athleticen hamaikakoan parte hartzea euskaraldian. Oso hunkigarria da niretzat kluba ordezkatzeak, euskararen sustapenean, hain garrantzitsuak diren ekitaldean, eta gainera, Belarri Prest bezala, nire konpromisoa erakatsi nahi dut. Gure egunerokoa lehen taldean, euskaldunak garen artean, esan beharra dago asko hitz egiten dugula, asko erabiltzen dugula euskara, normaltasun osoz, eta dakigun bezala gure borroka izan behar da, aldugun bazter guztietan jarraitu bultzatzen lehenengo ekipoan ere, bai. Ederra da gogoratzea, nola ia espedizio osoa Europako irteetan, nola Erroman, nola Glasgowsen, nola Manchesterren euskaraz hitz egiten dugu berba eta komunikatu egin garen gure hizkuntzan, eta hori da lehenengo pausua. Argi dago, azkenean ekitaldi hauek ere euskarari garrantzia ematen diote, ni txikitatik gainera nafarra izan da lotura oso estua izan dute euskararekin, beti ereduan ikasi dut, eta azkenean gure herrian desberdin egiten gaituena da, eta zaindu beharreko gauza bat da.